Gerra bastien, klaro, nio, mutikoan itzuan, mutikoan nio, baina oso gogorra izan zuen, ez dut. Gerra bastia izan zuen, egunero zuen, zeo zer, bat omada detenidu dela, hau, eta bestia, eta oso gogorra, jente askontzako. Da, bizi modu gabe, kaskarra, gozia, zezango estate, enpresetan be, hemen lorzo netxe bazen, bi baino, ondinok enpresa bi, da, jentia biharren gazteko, enbargeuta xo bazen enpresak, enbargeuta eta xango zen direktoriak, bertako jentia, zezango estate, ero karlistak, ero gerente eta hola, da, eure agertzen zuen, eure egiuzatzen zegoen jentia, ez nazionalistak eta halakoik, eta pentsago ez, txok. Da, oso gorra izan zuen, etxe askotzarako, ez tok. Danerako, gozia, da, kalamida dira, beti txego zen, da, beti denunziak eta holako gauzak, txok.